Kaixo, ongi etorriak bideo honetara, bale? Hemen iraketsiko dizuet, edo jakinaraziko dizuet, nola ejekutatu biro single playerrean gure 7. biro aplikazioa. Tornu konbentzionalaren inguruan dabilena, bale? Istripuen prebentziorako eginda dagoena, bale? Aplikazio honetan, pieza bat mekanizatzeko behar diren fase guztiak simulatzen dira. Horietako bakoitzean istripuen prebentzioaren kontzeptu espezifikoak lantzen dira. Bai? Orduan, oso interesgarria da errealitate virtuala erabiltzea ikasleak benetako tornu batera eraman aurretik, segurtasunean trebatzeko, bai? Automatizatuko dituzte hainbat jarduera, arriskutsua izan daitekeen tornu horretara bidali aurretik, bai? Orduan, esperientzia nondik nora azaltzen duen bideoa badugu hemen, bai? Hasieratik bukaeraraino, eta orduan hori ikusi dezakezue, trabatuta geratzen basarie, nunbaiten nola aurrera egin. Bestaldetik badukazue gida bat, bai, paperean, simplea, baino oso eraginkorra, bai, nik hemen azaltzen ari naitzena, birpasatzen duena, ezta? Azkenean, helburua aplikazio honetan bada pieza bat mekanizatzeko beharrezkoak diren fase guztiak simulatzea, eta horietareko bakoitzean istripuen prebentziorako berariazko kontzeptuak lantzen dira. Fase horiek honako hauek dira. Babes pertsonala, ordena eta garbitasuna mekanizazioa baino lehen, makina prestatzea, mekanizazioa, ordena eta garbitasuna mekanizazioaren ondoren. Bale? Horiek dira lantzen diren gauzatxuak. Bale? Testu ingurua, industria gune batean aurkitzen gara eta bere tokietako batean tornu konbentzional bat dago, bale? Tornuaz gain, hainbat maila ere baditu, non formazioa egiteko behar den materiala dagoen, epiak, olio azlea, atzaparreko platera, erremintak, mekanizatu beharreko tresnak, eskuila, hainbat gauza, bai? Gero interazioak beti bezala, ordenagailuaren bidez jolasten ari baldin gara, WASD mugitzeko, ezkerreko botoia interakzioa egiteko, eskumako botoia 90 gradu giratzeko, grab hartzeko gauzak G ezkerreko eskuarekin G-arekin, eskumako eskuarekin H-arekin, eta gauzak botatzeko tea, edo askatzeko tea erabiliko dugu. Askatzeko soldatuko tekla, eta tearekin jaurtiko ditugu, elditik enduko ditugu, bale? Mugimenduan teleporta egiteko, menuan sartzen gara, eta teleporta egin dezakegu, bale? Sin más, gero, VR, VR barruan baldin bagaude, betikoa, bale? Biro menua ateratzeko, sakatzen dugu VR luzea 0 dugun botoi hau, 360 gradutako roletita agertuko zaizugu, bale? Aplikaziotik guztik irtetzeko meta menu hori denbora luze sakatuko dugu, eta aukera izango dugu aplikazioa izteko, bale? Gero, klik akzio arrunta honekin egingo dugu, bai? Grab edo heltzea honekin egingo dugu, mantendu beharko dugu hori sakatuta zerbait helduta izateko, bale? Eta nonbaiten usteko, hau, usten dut horiz markatuta dagoen leku horretan, eta askatu ahal izango dut tresna, edo eskuan daukadana hori askatuz, bale? Eta mugimendurako, setita eskerrekoarekin aurrera atzera eskerra mugituko naz, edo ni fizikoki mugitu daiteke zutik baldin banago, nele bete horrekoak jantzi daitu dela, eta 90 gradutako giroa egiteko kasunetan ordenagailu ez bezala, baingot eskumako setitarekin klak, bale? Betiko azalpenak dira, eta hori ikusiko dugu, orduan pasaziko gara, babes pertsonalarekin, hemen da aplikazioak daukana barruan, bale, zuek ejekutatu izango zuen, bideo daukazue, nik ejekutatuko dut birogelan, lehenengo hau zaingot, eta moztuko dizuet, baina, hemen daude, zer egingo da, babes pertsonalerako arropa egoki aukeratzea, NBE aukeratu, bale, hautatu, egokiak direnak, babes tresnak edo babes elementuak, bale, ordena eta garbitasuna, lan eremua egiaztatu beharko dugu, makinaren egoera egiaztatu beharko dugu, makinaren prestaketa egin beharko dugu, platera ongi armatuta dagoela, pieza ongi armatuta dagoela ziurtatuko dugu, bai?
giltza kendu beharko dugu, estutzeko giltza kendu, eta bale, hainbat gauza, nahiko prozesu luzea da hau, bai? Baina oso interesgarria ikasleekin batera egiteko, bai amaieran, estadistika txikitsu batzuk agertuko zesku, zintzuk gauza egin ditugun ondo edo txarto. Bale, orduan. Bagoaz, gure biro single playerra ejekutatzen dugu, doble klik egiten dugu, sartzen gara, gure erabiltzaile pasaitzarekin sartzen gara barrura, eta saio edo sesio berri bat sortaraziko dugu, bai? Kasu honetan da, a ber, behitu zenbat ditugun, bale? Dentro logístico, civil works, cooking school, cámara frío industrial, design thinking, emergency, manejo de la carretilla, manejo del puente de grúa, alineación ajuste de bancada, operando con CNC, hau zuek ez duzu izango, torno convencional, vale? Prevención de accidentes, hau da gure esperientzia, vale? Zazpigarren esperientzia hau. Vale? Zein da kargatuko dugu? V6, 2.6 edo V3.0? Nola dakit hori? Nire biro single playerren bertsioa zein da? V3a. Bale? Borduan kargatu beharko dut V3a. Bale? Azkenek bertsioa V3a bada. Bale? Baina zuek agian erabiltzen duzue V2.6a, erabili V2.6a. Bale? Aukeratzen dut. Deskargatzen dengo nire ordenagailuan aplikazio hori, bai? Eta sesioa sortuko zait, bale? Sesiosi hori bakizue partekatu dezakedela nire lankideekin, nire ikasleekin, nire ikaskideekin, bai? Nire erakundean dauden edozein pertsonarekin, bale? Horretarako, behin, sesioa nire zerrendan dagoenean, behin jeitsita daukadanean esperientzia nire ordenagailuan, ontxe doa. Ondo? Sortzen dut sesioa, bai, eta nire zerrendan badago, bale? Orduan, badaukat aukera, sesio honetara jendea gonbidatzeko, nire erakundean dagoen edozein pertsona gonbidatzeko. Horretarako, hitz hau partekatzen diot, horretarako kopiatzen dut hitza, edo linka, bidaltzen dut emailez, klik egiten du linkean eta zuzenan sartuko da barrura, irikiko zaio bere biro single playerra, edota egin dezake join session, control V, pegatzen du hemen hitz arrar hori, nik biadeli diodan hitz hori, hemen agertzen zaidana, hemen kopiatzen dudana, eta nirekin batera sartu ahal izango da torno tradizional hau erabiltzen irakasten duen esperientzira, bale? Guazen gure zaiora. Play emango diot, eta kasu honetan konektatuko ditut nire Meta 3 betaurrekoak, bale? Horretarako niri gustatzen zait USB-C betaurrekotara konektatu, USB-C ordenagailura, bai, kablea erabiltzea. Badago aukera, wifi bidez, linka erabili, eta zuen betaurrekoak zuen ordenagailura konektatzeko aukera izango duzue, bai, Meta aplikazioaren bitartez, bai, hori beste bideo batean irakasten dizuegu, baina, bueno, niri gustatzen jata kablea erabiltzea, bai, play emango diot, eta banoa, bai, eta sartuko naiz esperientzia horren barruan, bale? Bale, beti bezala, lehenengo gauza egin behar dudana da, bada sartuko naiz, pantalla honetan, mugitzen naz setitarekin, bai, giro, bai, hemen dana ikusten dut, zikin dagoela, tal, euskera, modu gidatua. Bai, jatorria duten elementuek urdinez agertzen zaizkit, helburua diren elementuaz horiz, bai, zerbait nonbaitetik beste leku batera behar baldin badot, agertuko da urdinez jatorria, eta horiz helburua, bale? Komentatu dugu lehen, bale? Hemen dago dana salduta. Hasiko da ja esperientzia. Bale, no, arropa egokia hautatzera. Bota batzuk beti, Pues ez.
Bueno, claro. Pendientes y chaquetillas ez. Erabiliko dut txalekos eta hau, bai, ez? Vale. Vale, hemen da kaso interaktibita. Kutxa honek segiten da hemen erdia. Mesedez kendu erditik, Ai. Graba egiten dut. Honekin, botoi honekin, vale? Eta eramaten dut, behar den lekura, bai? Aulkia, zeiten du aulki honek hemen, ai. Nola kasu eta jarra, mesedez. Hala, horra, gure olentxero. Vale, orain zein behar dut. Gauza gehiago. Zepio zangonita. Olioa dagoenez, botako dut hemen. Hori ez? Gero zer gehiago egin behar dut. Garbitu beharko dut nire erratzarekin lurra. Riki. Eta erratzarekin ere, non dago erratza berriz? Garbitu beharko dut hori. Kriston, garbiketa prestatu dut, bai? Zer gehiago? Putxu gehiago dago hemen, hala. Vale. Giltza, karo, hemen erramintak segiten dago. Hemen, giltza, egon bada bere lekuan. Vale, sin más. Oie gauzak, vale? Prozesu guztia egiten duzu eta... Hor dago esperientzia. Eskerrik asko.